Cabrils, Bartzelonatik 25 kilometrora dagoen 7.000 biztanleko herria, arratsaldeko 8ak. 200 lagun joan dira Asamblea Nacional Catalana erakundearen hitzaldira. Martxoan sortu zenetik honelako 100 ekitaldi egin dituzte Katalunia osoan. Karma Forcadellek azaltzen die zergatik nahi duten independentzia eta zein izan behar den euren jarrera. Nosaltres no anem contra ningú. No anem contra Espanya. No hi anem. Nosaltres anem a favor dels catalans i catalanes. Asambleak lurralde antolakuntza du, 300 asambleatik gora ditu Katalunia osoko beste hainbat herritan eta gaur Cabrilsen Karma egiten ari den antzeko hitzaldiak antolatzen ditu. Karma da asambleako presidentea bere ustez 2010an Auzitegi Konstituzionalak katalanek referendumean onartutako estatutua murriztea da Espainiarekin harremanak inoiz ez bezala gaiztotzearen arrazoi nagusia. Això va fer veure als catalans i a les catalanes que no podíem conviure amb el poble d'Espanya sent catalans, que o havíem de ser com ells volíem que fossin o havíem de ser independents, és a dir, no hi havia cap més alternativa. Asambleak 1.000 bazkide ditu eta 7.000 jarraitzaile eta diadako manifestazio arrakastatxoren ondoren orain independentistak ez direnak konbentzitzeko hitzaldiak egiten ari dira. Eta justu independentistak ez direnak ere antolatu dira. De Espanya i Catalans plataforma sortu dute. Nosaltres defensem que no és bona la separació amb la resta d'Espanya i que tampoc és bona la divisió a Catalunya. Plataformak 140 bazkide ditu eta oraindik ez dute egoitzarik. Beraiek antolatu zuten urriaren 12an independentziaren aurka egin zen kontzentrazioa eta lanean ari dira orain abenduaren 6an konstituzioaren egunean antzeko ekitaldiren bat antolatzeko.